Kaixo, urtsintxa naiz, katagorria ere deitu naitekeena. Ugaztun txikia naiz, 4 hanka motz ditut, buztan luzea da iletsua, da hortz zorrotzak. Zuhaitzetan bizi naiz, han eraikitzen dut nire zuloa, bertan bizitzeko. Beraz, basoa da nire bizi eremua. Lurralde epelak gustatzen zaizkit. Azkarra naiz, zuhaitzetan lasai ibiltzea dut gustokoa eta gutxitan beheratzen naiz lurrera. Adar batetik bestera salto eginez mugitzen naiz. Zuhaitzen artean mugitzen ni baino trebeagorik ez dago. Baditut senideak, adarren artean egan egiteko gai direnak. Ni beste aldetik igeri egiteko gai naiz, isatsa norabidez aldatzeko lema gisa erabiliz. Animalia karraskaria naiz, hau da, hortz ebakor luze pare bat dut, kurbatuak da etengabe hazten direnak. Horiekin elikagaiak marruskatzen ditut, beheko baraia aurretik atzera da alderantziz mugituz. Sagua, kastorea edo marmota dira ezagunak diren beste karraskariak. Intxaurrak, ezkurrak eta halako fruituak jaten ditut. Gutako batzuk, goseak jota egonik, txorien arrautzak edo intsektuak ere jaten dituzte. Etsai bat edo harrapakari bat ikustean, isatsa astintzen dut da zarata ikaragarriak egiten ditut gainerako urtsintxak ohartzeko. Beno ba, zuloa apaintzera noa orain. Agur? Urtsintxari bezala, gustatzen alzaizkizu zuri fruitu lehorrak. Eta basoan egonda, erreza ez bada ere, ikusi alduzu inoiz urtsintxa bat enborretik gora edo bera. Ni bai. Hurrengora arte, agur!